Guk istripuak saihesteko bi semaforo egin ditugu, bat autoentzako eta beste bat peatoientzako. Guk pikatze plaka bat erabili dugu eta honela programatu dugu. Autoentzako argi berdea piztuta dagoenean, oinezkoentzako argi gorria piztuta egongo da 10 segunduz. Ondoren, autoentzako argi gorria piztuko da eta oinezkoentzako berdea eta burrunbaria piztuko da itsuentzako. Eta gero, 8 segundu igaro ondoren, argi horia piztuko da 2 segunduz eta berriro hasierako prozesura bueltatuko da, honela.